azpirantzu zabaltza, arduradun bat naiz. Bai, horren. Bai, egongo nahi zemen pixka batean pasatzeko, iruditzen zaizu, edo pasatzen zaizu. Pasatzen zaizu. Bai. Serio. Bai, bai. Vale. Como que dar tu dientes el nombrecito abajo. Pues, kursaren egotea ez da nola nahiko gauza. Kursarek gu kontratatzea ez da nola nahiko gauza. Zen kontratatu gaituzte, ez gara etorrengo eta loko kontratatu gaituzte. Norbaitek ez du bolsorik, bolso guztia ditugu hemen. Vale? Venga, Leo. David. Nik ez dut marrazkiik, tio. Está la puerta del coral. ¿Valle o es? Para el otro lado. ¿Nos entendemos? Se nota que tienes buena cerita, Por cada uno. Porque se ponen ahí. Vale, o sea, está Se bien, ¿no? levantan un momento y se echan para adelante. Vale, está bien. Y ahora abrimos biblioteca. Sí, porque sacan una biblioteca. Ah, no, es ahí, a ver. Borregos. Eskerrik asko, hemen du zure mutikoa lanean. Bueno, eskerrik asko. Gero egongo gara. Eta hau? Ni esker. Aio. Bueno, beste gauza bat. Iruzurti hutsa zara, hain txuri, hain garbi, hain zarpai, zure gaiztoen antzera. Beti atzetik mokoka, kanpotik polita zara, barrutik gaizto tarpia. Ambizioz
joan naiteke ematera, Baina, bueno, zu ez que sabes. Zu, entzuri gara zeta? Eta galdera zure amari zauen. Zure amari galdea egin zauen. Bideoarena? Horrek ez du meritorik. Terdietan, guk izango dugu bitartean akrobatak eta dantzariak, orain ere, luze beroketa lokorra, baina terdietan hasiko ginateke musikarekin egiten orkestarekin zutea, bale? Ados, behar dugu esnatzea, Leire, zaudela erdilo. Ze jarri zara, hasta domenio, ez? Ez que zaude? Norbaitek zerbait esan nahi du? Zer? Vale. Ba, listo, guazen bera, beroketa... Burutegian marken horre pasa. Horrela, ez dikusten egin dut hori. Ez da, nahiko, ez markatu gehiago. Beroketa fasikoa... Ella dago... Yo no puedo más, ¿sí? Pero es que tú no vas a invertir. Ejemplo biren ostean, jeitsiera hemendik izan behar da, lehenengo estalori jeitsi behar da toda leche, eta lehenengo eskalera jeitsi behar da toda leche. Ireki behar da eskalera, alden azkarren zen, erdia dago, zentroa. Vale, piztu da. Bai, eta konstatzen dut. Eman grabatzeari. Bai, hartu kamera eta grabatu zen dagoen bideo. Eso ondi, perfecto. Esta, hau da behar duguna, ¿vale? Listo. Ya sé que sabéis perfectamente castellano. Bueno, habláis de maravilla. Bai, eskerik asko. Nire jartzen hau? Bai, Nola ez eskerik asko laguna. Zergatik? Fa, Iberoketa dira. Fa, bale, 3, 1.
Konzentratuta zaudetenean etortzen zaretik puntuala. Zaudetea adiz, zaudetea gondaren denera. Eta momentu honetan, beroketan ikusi dena... Emakumeo. Beroketan ikusi dena, benetan, ez da izan konzentrazioa, en general. Dispertsio handia. Bai. Orduan, talde, eman behar diogu buelta. Ezin dugu egon mila gauzetara. Berandu iristeak atzeratzen duela publikoaren irekiera. Eta antzokiak dituela denbora batzuk errespetatu behar direna. Hauerik hasi behar du. Eta eman behar diogu buelta. Eta entxupatzen zaretenan esan nizun baluarten, oso onak zareten. Minutu bat. Minutu bat ateak irekitzeko. Baina atera behar da hemendik horregatik esaten. Atera behar gara hemendik, ia. Venga, ongi pasa! Azken horrekoa. Jure lutzei kanpoan, guazen kanpoan. No tenemos espacio para nosotros. Sí, para una cochera. Laguntzarik behar zerbait esan dizkiz.
Ene